Alzheimerra gaixotasun neurodegeneratibo bat da. Helduen dementzi motarik ugariena. Ezaugarri garrantzitsuena oroimen galera da. Gertakari berriak gogoratzeko zailtasuna daukate. Pixkanaka hizkuntza eta komunikazio arazoak izan ditzakete, orientazio galera, portaera aldaketak eta azkenean eguneroko jarduerak egiteko ez dira gai izango. Gaixotasun honek gaixo familia eta zaintzaileei eragiten die. Botika hauek agertzea eta bere onarpena oso ona da, gaixo, familia eta guretzako ere. Albisteak kontuz ulertu behar ditugu. Botika hauek ez dira anti-Alzheimer botikak. Antiamiloideak dira. Hau da, amiloidea garbitzen dute gure garunetik bere eragin kaltegarria gutxituz. Botiken efektua positiboa izan arren apala da eta gaixoak nola eragiten duen ikusi beharko da. Bere onarpena segurtasun parametroek baldintzatuko dute. Erremedioa gaixotasuna baino okerrago izan ez dadin. Honek gaixotasuna diagnostikatzeko era aldaketak suposatuko duela pentsatzen dugu, eta hau ere ona izango da. Gure unitateak dementzia eragiten duten gaixotasun neurologikoen diagnostikoa egiten laguntzen du. Gainera, oraintxe bertan Donostiako OSIan lehen mailako arretarekin lankidetza estuan lan egiten dugu. Arazo kognitibo berriak dituzten pazienteak diagnostikatzeko eta bideratzeko protokolo batzu erabiliz. Duela 4 urte, dementzia duten pazienteen zaintzaileentzat tailer batzu prestatu genituen. 6 tailer dira, orduterdiko iraupenarekin. Hilabetero egiten da, goiz edo atxaldez. Gaixotasuna ulertzen laguntzeko, egunerokotasunean dituzten arazoak kudeatzeko, beren burua zaintzen ikasteko, eta gizarte baliokibideak ezagutu eta azkeneko egunean egiten da pixka bat familiarrak duten dudak, arazoak eta denetaz hitz egiten dugu. Beraien partaidetza eskertuz.